Egunon, gaur ikasteko estrategien barruan flashcard edo memoria txartelak ikusiko ditugu. Zer dira edo zertarako balio dute? Ba, buruz ikasi behar ditugunean hainbat hitz edo kontzeptu edo errepaso azkarrak egiteko, ba oso lagungarriak izaten dira. Gainera, errepasoak denboran edatu egiten badira, hau da horrengo egunean edo hiru egun beranduago edota epe gero eta luzeagoetan egiten bada, lortzen dana da epe luzeko memorian tinkatzea eta memoriaren galera gero eta txikiagoa izatea. Beraz, ikaste prozesua eraginkorragoa bihurtzen da. Adibidez, noiz erabiliko ditugu edo zertarako balio duten? Ba, oso praktikoak dira autoebaluatzeko. Horretarako bi pauso behar dira. Lehenengo, irakurri behar da txartelaren aurrekaldean dagoena, idatzi dugun galdera edo definitu behar dugun ideia edo kontzeptua, eta jarraian saiatu behar gara erantzun egokia ematen ozenki eta gure hitzekin. Eta gero, ba, buelta moten diogu txartelari, eta ikusi egiten dugu, zein dan erantzun egokieto lan kontrastatu egiten dugu, esan berri duguna, ea bat atorren benetako erantzunarekin. Eta nola egiten da, olako txartel bat? Ba, bueno, oso importanta da originalak izatea. Norberak egindako txartelak dira, beti oberenak. Bertan jarriko dituzu, behar dan informazioa, eta saiatu behar zara informazio hori modu erakargarri batez aurkezten. Aldatu alduzu letra, tipografia, kolore desberdinak erabili aldituzu, marrazkiak, dena delakoa. Eta gogoratu, beti bezala, norberak egindakoa da eraginkorrena. Bai? Gauza bera gertatzen da buru mapa edo eskemekin. Nola egin? Bueno, egokiena da testuak eta irudiak tartekatzea. Esanguratsuak izan daitezela. Lotura egon dadin hitzak eta irudien artean. Segun nolako pertsona garen, bisualago baldin bagara, lagungarriagoak izango dira irudiak. Edo bestela, ba, testuarekin agian ondo moldatuko gara. Baina hoberena da biak kombinatzea. Zeren marrazki esanguratsuak jarri egiten baduzuz, ikusi eginda memorian eta hobeto gogoratuko direla kontzeptu ideia horiek. Erabili daitezke ere arau mnemoteknikoak. Zer dira horiek? Ba, hitzen lehenen ikasi behar diren hitzeak edo definizioen edo moten lehenengo letra hartuta hitz berri bat sortu egiten bada, hitz berri hori gogoratu egiten badugu, lagungarria izango da horrelako kontzeptu bakoitza gogoratzeko. Adibidez, metal alkalinoak dira litio, sodio, potasio, rubidio, zesio eta frantzio. Eta hien simbolak dira lina, K, RB, CS eta FR. Pasaiak dira ikasteko. Baina batek pentsatu zuen, bueno, esaten badut horrela, lina en el Caribe con César Francisco, hemen agertzen zen litio, sodio, potasio, rubidio, cesio eta frantzioren simboloak. Eta horrela gogoratu behar zituen metal alkalino guztiak. Abiadura ontiko trena erderaz, taz dena realitatean da. Denbora, bider, azelerazioa, berdin, abiadura. Eta horan gogoratzen dut, abiaduraren formula hau errazago. Nola egin, hartu behar dugu txartel bat, horrelako tamainokoa, eta txartel bakoitzan kontzeptu edo definizio edo gai baterako izan behar da. Ez da komeni, hainbat atal jartzea txartel baten. Hobeto hiru txartel sortzea, txartel bakarrean, hiru goza desberdin sartzea baino. Bai? Eta online egin nahi badira hamaika aplikazio aukera ematen dutenak olako txartelak egiteko.
Eta sistematizatzeko badauz index card box dalakoak. Hauek erabiliko ditugu, kurtsuan zeharretik usuko duzue, olako ideiak gogorarazteko eta errepasatzeko oso praktikoak direla. Animatu beraz.